Zuzendari, hezkuntza berritzeko zuzendariak ezin izan dugu etorri. Eta ni hemen nengoanez eskatu da uste nik boneiola amaiera jardunaldi honi. Eta ez asko preparatu berik emango dutzot. Bueno, nik lehenengo eta behin hezkuntza sailaren izanean tokatzen jatanez, eskarak eman gure euskarak eman gure dutxeraz antolatzaileei eta baita etorri zaren guztioi. Bi egunotan klase orduak beteaz gainera hona etortea eta hemen batzuren eta besteren entzutea eta aitutea ez da lan gehigarria da eta eskertzeko. Hezkuntza sailarentzako pozgarria da gainera honen inguruan jardunaldi eta holako ekintzak egin ahal izatea. Pozgarria da, ze urteak badarabaz be, nire esan dudan moduen, Bizkaieraren, bereziki Bizkaieraren arazoan, edo irakaskuntzak Bizkaian daukan edo uki behar leukeen arazoaren gainean, lanean, artean, ondino askotxo falta dela, badakigut. Nik emendik gaurko bi egunetako jardunaldi honetatik hainbat irakaspen edo hainbat ikarpen azmenatuko lukez. Alde batetik, lehenengo eta behin, eskola munduan, eskola alorrean, orain arte egindakoa ez dala izan alferreko lana. Eta ez dala lan okerra izan eta burubakoa.